milioi erditik milioi bateako ere murretan. Gertatzen da, presupuestoa ez dela sekula izten. Osea, azkenean esan dut, aurrera doan hilean, gastu berri gaude, eta diru sarrera... No, eta ez dut, gero dian, que 4 euros la entrada... Ez, eta... Lemon, ikusi nunen, kriston ilusioa gintzian, eta esan ziaten etorri bezala aurkeztea izan zen, oneretzako, uff. Eta leno, berarekin egon naiz, eta galdetu egin dut, zer egin du denbora honetan. Eta esan dit, denbora baten ditzen, Galizien egon dela bizitzen, IES, aki le cortaron la oreja en la celda 211, en la peli. Asi que, oain beha jarraiteko dut. Bai, bueno, azken, orain berriz dara maztik hemen laurte, Euskal Herria bizitzen, baina izan nahiz bizitzen Galizien. 2000-tik, horrein laurte erte. Eta tarte horretan egia da, hemen ez gai, ez nozuek egia ikusi, baina lanean jarraituet. Alde batetik aitatxo bezala azte, zertitzen dago lan egiten, zertik irugume euk egitu, Galizien, haiek zaintzen, eta bestalde ere, pelikuletan ere parte hartuet. Garai hortan egin ditut, hainbat labur metra egin ditut, galen goztu, grabatua gainea, jo seri bat ere bai, hango telebizarako, eta hortik aparte, estatu mailan ere, pelikula batzutan ere parte hartuet, eta dibidez, Las Tierras Altas egin nuen, gero urte betea egin nuen ere Zelda 211, belarri jamozten jaten zera pelikula hori. Behan duzio egin nuen ere beste pelikula bat, nahiko ikusi izan estatu mailan ere Aes Morga, beste pelikula galega, galegoz pelikula, baina du frantxezez rodatu nuen pelikula horretan. Gero ere egin nuen beste pelikula bat zuzendari uruguaitar batekin, Banane Rodríguez, hau da Migas de Pan, iaz zinemaldiko giza eskubideen zinemaldian pasatu zuten. Eta zer gehiago, aparte nire kabuz ere dokumental batzuk ere prestatu ditu, Galizien, bat Aterra do Milo, izen eskoa, batez ere pixkat nire lagun baten poemak erabiliz, memori historikari buruzkolako ariketa bat egiten dut. Zea pelikula horretan, eta gano mundu horretan, eta horako lan batzuk egin ditut. Ez nahi, geldirik egin egin zehon, nire egila da Euskal Herrian ez dela aspaldian errodatu eta hau izan da, aukera izan duten azken dutota. Osa, pelikula idazten egitzenean ja, Jose Ramonen papera idazten hasi nintzenean, bera horpegia etorri zitzenean burura. Eta nire ere berdin egon nik enekien, nuntze bilen, edo lanean dote ze bilen, edo ez, edo zertan. Baina ez dakit zergatik, bueno, hasieran ez nekien zergatik, patxiren irudia etorri zitzenean. Eta gero handik gutxira, bueno, gutxira edo jabetu nintzen ziurrenik, bueno, batasioren influjoa izango zela, ez? Bueno, beti azken egunetan askotan komentatzen dut, baina egia da, nik ez dakiz urtekin ikusiko Lutazio, 13, 15, tarte horretan. Eta Tasio ikusi nunean, niretzako lehendabiziko aldia izan zen zinean errekonozitzen nuen ingurune bat eta jende bat ikusten nuena, ez? Nik ordu arte, suposatzen dut, ikusiko nuen La Guerra de las Galaxias, Blue Spencer, Terence Hill, Kung Fu pelikula pila, guzti horiek zineban txoratzen induten, baina Tasio ikusi nunean, niretzako izan zen revelazio modukoa, zer beti ikusi nuen, ostia, ezagutzen nuen paisaje bat, ezagutzen nuen gutxi gorara jende mota bat, ez? Eta nik uste hori nolabait, filtratu egin zitzen dela, idazterak orduan Jose Ramonen papera idatzi nunean.